bueno, ni ez naiz historia gilea, zuzenbidearen ikuspegitik edo zuzenbidezko betaurrekoa jantzita begiratzen ditu gauzak, eta egin dodana izan da, testu juridikoetan, testu juridikoek ze pista ematen dizkigute euskararen benetako estatusari begira eta, estatus formalari begira, ez? Dator, neko kaikatu dituen mila, hainbat gauza batan, eta, saiatuko naiz ez errepikatzen. Baita ere, aldez aurreko ohar modura doakizue, nik lan hauek egin dituen ezagutu nuen junintzan, Estatu Batuetara, Nevadako Unibertsitatera, egonalditxo bat egitera, eta Zaberi Lujo ezagutu nuenan. Seguru askok ezagutzen duzuela, oso pertsona interesgarria da, oso pertsona intensoa, gogoratzen eta faldu ondoren ordenagailuaren aurrera jartzen ginean eta gabeko hirurak artean egoten ginean, lanean elkarrekin da, hori egiteaz gain gero Kalifornia goitxibera ingendu, kasino bizitatu, lehen nazioetako zehat, oso intenso izan zandana, eta harek, egonaldiarek, lan batzukola, egonaldiaren fruitu, lan batzuk izan zian, da, hola, ez? Eta, egitati bat, transizioetan, euskararen papera zein izan da, ez? Atxera eramango zaitue gaur egungo egunetara ekartzeko. Gehiago ezagutzen dut momentu honetan, zetan dan, eta, momentu honetan, Euskal Herrian ikuste dut etengabeko transizio batean bizi dela. Baina, momentu honetan ere momentu importante batean gabiltza, estatus politiko berri batez hitz egiten ari da, eta, saiatuko nintzake, saiatu nahi dut bukaera aldera, edo, tartetxo bat, ustea zeuekin hausnarketa batzu partekatzeko, gaur egun euskararen estatusa politikoari begira dauden erronkei buruz, ez? Hemen, agurreki asko hartxo batzuk, ez? Aurkeztuko dizkizudanak dira, gure legeria historikoak, ze trataera, euskarari ze trataera eman dion, ze garrantzia izan duen euskarak, Euskal Herriko lurraldeek, transizio politikoak, ez? Izan dituztenean, ez? Transizio uneak, hori, badu bere zaitasuna, ez? Zeitik, esan bezala Euskal Herria ematen du, etengabeko transizio, prozesu baten murgilduta dagoela. Iruditzen zaiten meretxegarren mende osoa, foruen galerarekin, transizio erabateko bat izan da, oso transizio luzea, ez? Baita ere, zaitasunak sortzen zaizkit, nire betaurreko juridiko estu hauekin, gaur egun manejatzen ditugun kategoriak atxeraka nola trasladatu, nola interpretatu, ofizialtasuna zer dan, zer zanan, ez dakit, hola horrek ere disfuntzio batzuk sortzen dizkit, eta, aipatuko dizkizuet olase. Gero, botere politikoaren funtzioak zeintzu ziren, gaur egun zeintzu diren eta garai hartan zeintzu ziren ez daukate zer ikusirik. Aparatu administratiboa ere, administrazioa zertarako zer egite zeban administrazio publikoak, gauz asko aldatu dira, beraz, gure eskemetatik atxeraka hola jartzea, baita ere, hori ez, matizazio horiek ere buruan izan barko dituzue, eta gero, ideia bat, eta nik uste dut hau funtsezkoa da, estatuaren norabide uniformizatzailea oso nabarmen, ez, ikusten da emeretzi, 20. mendean, ez? Baina nolabait, foru botereak indarrean, o bizirik, o izan diren bitartean freno bat izan da otara, bai? Horiek desagertzen dienean, zukaldera nio sartzen da estatu zentralista, estatu zentrala. Ikusiko dugu hori ere, ez? Eta gero, administrazio aparatuaren ahultasuna, berez, esan alako, aparatu administratiboaren tamaina, pisua, eta, hemen, aurkeztu nahi dizue dana da, batetik konstituzio aldia, Kadizen, hizkuntzari buruz Kadiz konstituziotik abiatuta, horrek ze inpaktu izan zuen hemen, eta barrez, foraltasunarekiko talka, ze erantzun emate zaio hemendik, ez? Nolabait aurrera bide edo konstituzio, aldi konstituzionalari, foruen galderaren ondoren, ze gertatzen da, Bigarren Errepublikan estatuto prozesua, gaur goizean, aitortu behar dizuet, diapositiba pilo bat kendu ditu dala, zebestela, gauza asko dia, eta banoa, gauza harin batzutara, eta gero zeui entzuteko aukera izateko, ez?
Bigarren Errepublika, nola geratu zen Euskararen gaia, Bigarren Errepublika, diktadura fascistaren aurretik. Gero konstituzioa eta estatutuak onartzen direnean, transizio hortan, transizio kakotxarteko, dana oso neurtuta, eman zitzaigulako. Euskarak ze paper dauka hortan, eta oraindik hortik edaten ari gara, Baina gero, 2004ko Ibarretxe garai hartan, Euskarari begira ze planteatzen zan, ze aurrera bide, eta bereziki eta hontan, sakondu nahi nuke, edo zeuekin bentsat zenbait edia partekatu egin zuzen, 2018an egin ziren jurista zera batzu, horri ibili ginen hortan lanean, urte tardiz, eta Euskara gai zentrale horietatik bat zan, hor zera batzuk izan ziren, esan adostasunik izan, nolabait goiko zera bat, estandar bat badago, beko estandar bat badago, baina gaur egun ere nik uste hori errebizatzekoa dela, baina hala ere momentu nik uste klabeak direla hauek, en zuzen Euskararen estatus politikoa etor daitekelako, hor ikuspegi politikotik badirudi gauzak zera ez, aurreratzen eta, Madrilgo kojunturari begira, prozesuak azkartu daiteke, beraz, porratadi eta, hausnarketa, betiko erakoaz, hausnarketak iruditzen zait interesgarriak izan daitezkela momentu honetan, ez? Esan da, neko komentatu du, eta beraz, nik uste justizia administrazioariko harremanei begira, nik uste bi printzipio agertzen dira gure zuzenbide historikoan, eta bata da nolabait epailea bertakoa izan behar dela, hori izan nolabait notarioak, bertakoak, eta gero, gaztelerarik etxekiten, erdararik etxekitenei, nolabait, ez dago, baimentzen zaie, eskubidea ematen zaie, nolabait, zera ez, euskeraz aritzeko. Hor daukazute, komentatutakoak ez, Nafarroako foruek, ze dioten eta baita ere Bizkaiko foru berriak ez, nolabait, epaileak, ez ditu behartzen, hemen klabea da, zuzenbidean badago printzipio bat, eta gaur egungo nazioarteko testu guztietan ere jasotzen da, akusatuak ez badu ulertzen gortearen edo epaitegiaren hizkuntza, eskubidea dauka, giza eskubide bada, nazioarte mailan aitortua, nolabait itxulpen baten bitartez, ulertzeko akusazioa eta defendatu alizatea, bai? Hori, gaur egungo giza eskubide moderno bada, baina testu hauetan agertzen da, bai? Euskal Herriak nik uste dut hori basan, giza ikuspegiaren ikuspegitik, giza ikuspegien ikuspegitik hori interesgarria da, ez? Neko kere komentatu du, nolabait estatuaren batasuna bereziki Umeretxe Garremendetik abiatzen den nolabait estatu gintza hori, ez? Estatuaren batasun hori nolabait hizkuntza uniformitate prozesu baten bitartez lortu nahi da. Nolabait estatu nazioaren atzean dagoena da hori, ez? Hizkuntza da, batasun nazionalaren simboloa, eta beraz hizkuntza nagusi hori, nagusi horrez besteko guztiak desagertarazi behar dira, ez? Presuntzio batean, oinarritzen da, zera ideia zera politikoa, eta ez dago komunitate politikorik homogeneotasunik gabe. Beraz, homogeneotasuna sortu behar da, gizarte guztia sartu behar dugu hizkuntza berean, estatu hizkuntza. Eta hori ikustete ideologia politikoan, eta baita ere nolabait, araudiak, nolabait ikusiko dugu, mende hauetan, araudi represiboa areagotzen dela. Euskarak aurretiaz, badira, zera batzuk, debekuak, prokuradorei, eta komentatu dira, baina nolabait hemendik aurrera sortzen da benetako persekuzioa. Gure historia beltza zean, torrean dairen hitzetan. Ofizialtasun kontzeptuaren jatorria ere hori da, estatuaren hizkuntza identitatea, hizkuntza identitatea, hizkuntza batek bakarrik eman behar du beraz hortara, ez doa zera. Handik eta hemendik ikusten, Euskarari buruzko aipamenak testu historiko eta interesgarri eta berezikit pentsalari, interesgarri batzuetan agertzen da. Hau da John Stuart Mill, hau da Estatu Batuarra liberalismoaren sortzaileetatik oitako pentsalari
oso importantea zen, eta hau da, gobierno representatibo, liberalismoaren oinarrietan, ez? Eta hemen hitz egiten du Benafarroako euskaldunetaz. Eta, bueno, esaten duena bi hitzetan da, bueno, Benafarroako euskaldun bati konbeni zaiola, nolabait Frantziako Errepublikaren handitasun horretan sartzea, eta euskara, nolabait, euskara baztertu dezala, bai? Hori da, nolabait, bi hitzetan esaten duena. Baita ere aurkitu dut, Engelsen liburuei begira euskarari buruzko aipamen bat. Hemen bukaeran dakazute. Bueno, hau, Engelsek ere norabide, nolabait ez eta ideologikoki beste muturrean egon eta beste muturretik itxegin, baina baita ere, nolabait, zera berdinean, ez? Nolabait, aipatzen duena da, bueno, nolabait nazio eraikuntzatan eta nolabait estatu eraikuntzetan, bueno, beti geratzen diela olako herri, bueno, xume batzuen zeran, ez? Baina horiek desagertu arazi behar dira, zergaitik, horiek irautzaren aurkako zerak dielako. Nolabait, hemen, nolabait, ideologikoki beste muturretik ideia bera, ez? Planteatzen da, 19. mendeko nolabait zera hortan, ez? Hizkuntza politika gintza hortan, ez? Eta esaten du, bueno, pues alako, bueno, hauek bihurtzen dira, pues, fanáticos contraestandartes de la revolución y tal y cual, ez? Eta, bueno, pues, hor tematik jarraituko dute, nolabait, erabat, hizkuntza horiek erabat akatu edo, ez? Akabatu arte, ez? Eta hitz egiten du, hori Eskotlan, Gelt zeak, Estuarden, zera nolabait, bultzatzaileak, Frantzian bretoiak, Borboien nolabait bultzatzaileak, eta Espainian euskaldunak. Don Carlos, Carlista da zeratan, ez? Klabe hortan, Don Carlosen zera, ez? Bueno, hauek dira nolabait estatus, hizkuntzei buruzko estatusari begira, bueno, pues, arau nagusiak. Hau da, Bilatko teret oso zagun egingo zaizue, zera hau, nolabait ordenantza honek Frantziako monarkiak egin zuen izan zen, nolabait ulertzen da, ez? Bueno, ordenantza honen impactua izan horren beste gizarte maila, baizik eta, bueno, idatzietan, dokumentazio idatzietan latinetik frantsesera pasatzeko, jauzi hori, ez? Agintzen duela. 1716 urtean ere, auzitegi hizkuntzaz hitz egiten du Carlos, Carlos hirugarren uste dut izan zala hau, ez? Su Majestad. Bueno, las causas de la Real Audiencia se sustanciarán en lengua castellana. Nolabait, hizkuntza politika hau da, Carlos hirugarrena, ez? Hau da, eskolatan, gazteleraren presentzia, sartzeko zera bat, ez? Hau da, Real Cédula de Aranjuez, etxan Aranjuez, 1778koa. Interesgarria da, lehen komentatu dugu, eneko komentatu dugu, Conde de Aranda, nola debekatu zituen, zenbait liburu eta hola, ez? Eta beraz el presidente del Consejo de Castilla. Hau da, el Consejo de Castilla egin zuen txostena, Real Cédula, nolabait eskolatan, gazteleraren imposizioa, ez? Esartzen zuen zera hortan, ez? Ikusi, benetan logikoa da zaitik. Ideologikoki ikusi esate zuen el Consejo de Castilla, Conde de Aranda. Sería preciso también que la enseñanza de primeras letras, latinidad y retórica fuese en lengua española, porque sin esto no puede hacerse general como conviene a la mejor unión de todas las provincias de la monarquía, que es un punto esencial sobre el que debe trabajar todo gobierno para que depuesto todo espíritu provincial se subrogue el laudable de patria o nación. Osea, hori da ideologikoki arau hauen atzean dagoena, eta, bueno, nik uste informe honek, oso argi ematen du hau, ez? Lan hau egiteko, eta, bueno, nahi baduzue sakondu honetan, parentesi artean esaten dizuet gaur egun
gazetas, juten basarie boletín oficial del Estado horretan, legislazio historiko guztia aurkituko dozue, bai? Eta buskadorea daude, eta buskadoretan jarri Baskuentze edo eta agertzen dira. Horri buruzko legislazio arauetan Baskuentze hitza agertzen duten legislazio guztia. Eta horrela, lortu genuen, hainbat arau, hola lokalizatzea. Kadizko konstituzioa. Kadizko konstituzioari begira, hizkuntzari buruz ez du ezer ere esaten. Asumitzen du, liberalismo pasatzen gara, antzina regimenetik, zera konstituzional batera, hizkuntza ez da aipatzen nolabait, ofizialtasun esklusiboa asumitzen da, gaztelaren ofizialtasun esklusiboa. Baina bi eremu benetan garrantzitsu dira Kadizko konstituzioak ondoren segira izango dutelako. Batetik hezkuntzaren planifikazio orokorra modu uniformean ezartzen da, hezkuntza, ikusi dugu, monarkia hortik abiatu zen nolabait, ideia horrekin ez, Espainiar nazioa sortze aldera, baztertu ditzagun hizkuntza guztiak, ez? Hori da politikoki dagoen ideia. Hezkuntzari, baita ere ikuspegi liberaletik, konstituzionaletik, garrantzia ematen zaio, eta gero, antolaketa ere, probintziaka eta erabat hierarkiko, modu hierarkikoan ezartzen da, ez? Ados nago, eneko aipatu du, eskolatan, Euskal Herriko eskolatan praktika elebidunak baziran. Eta, dikzionario, manual baskongado y castellano, hainbat, doktrina horiek, ez doktrina liburu horiek ziren eskolatan emateko. Eta euskerazko, zerak baziran, ez? Egia esan, mugatua, ez da izert, ez da kibeste, baina nolabait euskera ere bazuen, bere puntua, bere tokia, ez, eskolatan, Euskal Herriko eskoletan. Claro, Kadizko konstituzioaren zera hori talka bat suposatzen du, ez, eskoletako praktika elebidun horiekin, ez. Irakasleak izendatzeko udal ahalmena, hori forutik zetorren, edo horrela ulertu izan da beti, ez, forutik datorren ahalmen bada, eta horra arazoak sortuko zaizkigu, ez, gero, finantziazioarekin baita ere, eta barrez, aurrera gero, holbatxe. Mende erdia aldera, nolabait, gauza bat, benetan harrigarri egin zitzaiguna Zabiri eta Bioi da, behin eta berriz esartzen zala, gaztelera erabiliko da, hizkuntza ofizial bakarrik gaztelera erabiliko da, gaztelera. Horren beste aldiz errepikatzea gauza bera horrek adierazten diguna da, naiz eta hori jaso ezala betetzen, ezala gertatzen ari, eta berriz ere estatua zegoen, venga, ez? Mende erdira Goiano legea hezkuntza arloan, ez, onartzen da, eta hemen foru aldundiek kontraforutzat hartzen dute. Se acata, pero no se cumple, legea, estatuko legea. Priva a los municipios y los pueblos de nombrar maestros. Los municipios tienen por fuero la atribución de elegir a los profesores que dirigirán a la juventud y tal. Eta forutik zetorren ahalmen hori, ez? Eta, klaro, honek, Madriko lege honek egiten zuen dana zentralizatu hierarkia batera ekarri, funtzionarioak eta bat, ez. Bigarren karlistadaren garaian, Kike komentatu dugu berak ere baduela dokumenturen bat Tolosan aurkitutakoa, karlistadaren zera hortan, bada bases de la Junta Superior de Instrucción Pública de Bizkaia para la formación del reglamento de escuelas de instrucción primaria, mila sortzideunta hirurogeita hamabostekoa da. Eta egiten du preferencia a introducir y promover la enseñanza de la lengua vascongada en las escuelas del señorío. Hitz egiten du euskara helburu bezala, que se ha de elevar el euskera a lengua oficial, gaude estatu karlistas. Egia da, kontestu militar batean, ala moduz, baina, nolabait, administrazio militarraz gain ere, ikuspegi zibiletik ere, hor planteatzen da hori, ez. Reglamento provisional de las escuelas de instrucción primaria de Guipúzcoa, eta gauza bera, objetivo, el estudio y la enseñanza de nuestra rica y orgullosa lengua, eta
que se dé la enseñanza de la lectura primero en lengua vascongala y después en castellana. Osa, hau da, nolait ikusten da, ez? Bueno, honekin ere ez dizuet, ez dut uste ulertu behar denik karlistak euskaltzaleak zirela eta liberalak gaztelearen aldekoa. Nik uste dut liberal batzuk ere euskararen aldekoak izango zirela, eta baina nolabait bai ikusten da, bueno, bertatik, ez Madriltik, bertatik ere sortzen denean estatu gintza, eta euskarari bate zaiola garrantzi hori, ez? Hemen ofizialtasuna hitz egiten da, eta ja, mende bukaeran, ja badatorrea bukatzera, ez? Mende bukaeran, bueno, hor planteatzen dena da, aldundiek, hainbat gutun bidaltzen dute gobernura, ez? Hain zuzen, foru zuzenbidetik, edo, foru almenetatik zetozen zenbait, eskubide berreskuratze aldera, nolabait, gerraren ondoren galdutako eskubide horiek, ez? Eta, bueno, nolabait, planteatzen dena da, la declaración preceptiva de la enseñanza del vascuence en las escuelas, exigir a las personas que hayan de regentar las escuelas como condición ineludible el conocimiento de la lengua. Bertatik sortzen diren zerak, nolait, bueno, pues hori ere badute, ez? Bueno, hau da, interesatzen zait, hau azpimarratzea, hau da, euskararen ofizialtasuna hitz egiten duen lehen dokumentua. Foruen galeren ondoren, diputazioen, zera, ez behin eta berriz gutuna bidaltzen duten Madrilera, zerak egiten, zerak berreskuratzeko, ez? Foru eskubide horiek, ez? Baina, foruaren berreskurapen horrek ero beste, nazionalismoa, abertzaletasuna, politikoki, errotzen deanean, foruen berreskurapenetik pasatzen da, autonomiaren eskakizun batera, bai? Eta, hau da Romanonezen garai hartan, eta gobernuari, sortu zen una komisión extraparlamentaria, baina Madrilen izendatua, eta bertan, nolabait, zera batzuk, para un régimen de autonomía regional, hiru probintziei begira, edo lau probintziei begira, Eta diktamen horretan hitz egiten zen que en los territorios de las mismas provincias de Álava, Guipúzcoa y Vizcaya, hiru probintzias ziren, podrán usarse con igual carácter oficial los idiomas castellano y vasco. Lehen aldia da, Madrilen, eskakizun hori planteatzen dela, eta planteatzen da, irtenbide modura, 1918 urtean, euskararen ofizialtasuna. Testu ingurua, mundu gerra, zera, garai horiek ziren, baina hemen planteatzen da euskararen zena, ez? Gero, urte batzuk ondoren, Primo de Riveraren diktadura, eta, nolabait horria beste paradigma batzutara sartzen gara, ez? Suspensión de los maestros nacionales o municipales que no cumpliesen las disposiciones vigentes respecto de la enseñanza en castellano, persekuzioa eta Primo de Riveraren diktaduraren garai hartan buruzko hainbat dokumentu jaso genituen. Eta, errepublika deklaratzen da eta konstituzioa onartzen da. Konstituzioa republikarrak ez du, hitz egiten du bakarrik gazteleraren estatusari buruz, eta digo que el castellano es el idioma oficial de la República, que hay obligación de saberlo y derecho de usarlo. Gaur egun, deber de conocimiento del castellano nola dago en Konstituzioaren 3. artikuluan, hemendik dauka jatorria, obligación de saberlo, baina segaitik. Regiones autónomas edo lurraldeek eskubide osoa zeukatelako hezkuntza antolatzeko. Eta hezkuntza, 6 hizkuntzatan antolatu behar zan regiones autónomas edo, zerek zeukaten. Beraz, deber de saber hori, konstituzioak aipatzen duen hori da, zuek antolatu, Euskal Autonomia Erkidegoan, edo la región vasca edo ez dakit nola izan, ez? Zuek antolatu edo Katalunian edo Galizian, zuek antolatu hezkuntza nahi dozuen modura, baino parametro bat bermatu behar dozu, eta da, que tenéis que garantizar la obligación de aprender el castellano. Gero ikusiko dugu, beste zeideia batzukin lotzen dela el deber de conocimiento del castellano, baina jatorri hauxe da. Autonomi zera lurraldeek
eskubidea zutelako hezkuntzaren antolaketa erabatekoa. 50. artikuluan jasotzen da hori, eta eskubidea erabatekoa zen. Bueno, prozesu estatutario luzea izan zen, bakarrik ekartzen dizuet, onartu zen eta indarrean, egon zen autonomia estatutua, Euskal hiru probintzietarako. El vascuence será como el castellano lengua oficial. Y en consecuencia las disposiciones oficiales de carácter general serán redactadas en ambos idiomas. En las relaciones con el Estado o sus autoridades el idioma oficial es el castellano. Beraz, lengua oficial eta bi hizkuntzatan jasotzeko beharra. Gero, bueno, 7. artikulua da densoena hizkuntzari buruz, edo eduki gehien daukan artikulua, eta hemen bakarrik aipatuko dizuet gainetik. Printzipioz, ebazpen ofizialak bi hizkuntzatan joan behar dira, baina gero estatutuak egite zuena zen lurralde batzuk euskal lurraldetzat jo, eta beste lurralde batzuk ez euskalduntzat. Eta beraz, hizkuntza eskubideak ezberdinak ziren segun ze lurraldetaz gabiltzan. Euskal lurraldeetan, eskubide osoa dago, en los territorios de habla vasca, derecho a elegir idioma que prefieran en sus relaciones con los tribunales, autoridades, funcionarios. En los territorios de habla vasca, podrá exigir el conocimiento del vascuence a todos los funcionarios que presten servicio en el territorio de habla vasca, exceptuados aquellos que estuviesen actuando al tiempo de implantarse este estatuto, cuales serán respetados en sus situaciones y en los derechos adquiridos. Nolabait, funtzionarioak ere euskaldunak izan behar ziren euskal lurraldeetan lan egiteko. Udalerri batzuk, izendatu ziren euskal lurraldeetzat, ez? Aldundiei zegokien hori, hau testu inguru abeliko baten, onartu zen estatutua, baina, gitxu erabere ikus dezagun, eta zabaltzen da lehen unibertsitatea, medikuntza eskolak, eta hori da medikuntza eskolako, medikuntza fakultateko, eskola batzuk, ez? Lagun batek esaten zen, generoaren aldetik ikaragarria, Gero, Franco den diktadura, eta hor, lortu genituen aurkitu genituen 200 arau baino gehiago euskara debekatuz. Izenak, debekatu zen hitz egitea. Torraldairen liburuan, baita ere hainbat zera agertzen dira, eta ez dakit zugeneko argitaratu zerbait gerra zibilari buruz, hainbat gauza daude. Hizkuntza paisaiari buruz, eta barrez, banatorria bukatzera, eta azken transizioetan euskararen trataerari buruz. Konstituzio Espainiarrak nolait hizkuntza aldetik ze eredu ezartzen du, ez? Hizkuntza propioi, gure hizkuntzari, hizkuntza propioi lurraldeka estatus juridiko partekatua aitortzen die konstituzioak. Eta gero, estatuko hizkuntzari gaztelerari nagusitasunezko egoera zera bat. Gernikako estatutua, oraindik indarrean dagoena, 6. artikulua hitz egiten du euskaraz, hitz egiten du euskararen ofizialtasunaz, gaztelerarekin batera, eta euskara berezko hizkuntzatzat hartzen du. Horrek karga juridikoa berez badu, baina egia da, ez dela asko garatu. Euskara konstituzioaren indarrez zer da, burura datorkigun zera. Hizkuntza komunitatea zatituta dago, zatitzen du konstituzioak. Nafarroa, alde batetik, Euskal Autonomia Erkidego bestetik. Egia da, sistema batzuk ezartzen dituela, baina komunitate linguistikotik abiatuta, konstituzioa dakarrena da, banaketa bat. Batzutan esaten da, konstituzioko aukerak eman zituen, eta gero, prinsipio dispositibo, ez hori guztia erabat, lotuta zegoen. Zaitek, konstituzioak ez ditu autonomia erkidegoak aipatzen, baina kasu hautan, integrazio prozesu bat, disposizion transitoria kuarta, ez dakizen, Navarra se puede incorporar, lo cual, beraz argi zegoen, plak. Hori bat, gero, ofiziala, euskara ofiziala da baina gazteleraren privilegiozko egoera kaltetu barik, ez? Euskara ofizialdan toki guztietan gaztelera ere ofiziala da. Baina gaztelera ofizialdan toki guztietan euskara ez da, ofiziala. Lurraldetasun printzipio aplikatzen zaio gaztelerari. Euskarari
nolabait pertsonaltasun printzipioa, ez? Gazteleraren aldeko privilegiozko egoera horreko ze oinarri dauka gazteleraren alde ezartzen dela ezagutzeko bete behar bat. Ezagutzeko bete behar bat ezartzen bada, presuntzio bat sortzen da, bueno, danok, gaztelera ezagutzeko bete beharra baldin badakazuten, nik gaztelera segitzen bedizuet, inolako indefentziorik ez aizue sortuko. Danak ulertzen duzuelako, danak behartuta zaudeltelako hortarako, bai? Beraz, egoera ez da parekatua, egoera ez da parekua. Zenbait funtzioetan euskara jakitea ez da erabilgarria. Eta beste zenbait funtzioetarako euskara jakitea ez da nahita ezkoa. Gaur egun goldarraldiaren arira ere, funtzionario izateko, hori da, zera dagoena. Gazteleraren hegemonia sendotzen da, eta, hemen planteatzen den galdera da, gaztelera eta euskararen aldeko desoreka horiek orekatzeko sistema baliagarria da gaur egun daukaguna, konstituzioak ematen diguna. Eredu konstituzionala nahiko irekia izan zen, baina orentzen azalduko dizuedan modura eredua izten joan da. Nafarroari begira, hau ere, ikusi ze jasotzen da. LORAFNA, hau da Ley Orgánica de Reintegración y Mejoramiento del Fuero. Autonomia estatutoa, ez da berez autonomia estatutoa, reintegración de fuero, nolait hortik jotzen du, modu paktatuan, baina ikusi nola jasotzen duen euskara. El castellano es la lengua oficial de Navarra. Hori, zen logika dauka estatuto batek esatea, el castellano es la lengua oficial de Navarra. Logikoki izango entzateke, el euskera es lengua propia, ez daki zer, ez daki beste, también es oficial. El castellano no es lengua oficial de Navarra porque lo diga la LORAFNA. No, porque lo dice la Constitución, baina ala ere, sesgo bat ikusten da hemen. La primera lengua de Navarra es el castellano. Bigarren, el vascuence tendrá también carácter de lengua oficial en las zonas vascoparlantes de Navarra. También una ley foral lo definirá y tal. Elementu simbolikorik ez dago hizkuntza propioa den aipamenik, ez dira oinarrizko hizkuntza eskubideak aitortzen, generalean estatutuetan jasotzen da behinik behin, hizkuntza ofiziala jakiteko eta erabiltzeko eskubidea, ez? Sustatzeko agindurik ez da jasotzen. Ez dago sustapenik Nafarroan euskararekiko. Zonifikazio regimen bat ezarri da. Una ley foral determinará las zonas, baina ematen du euskara toki guztian ofiziala ez dela izan behar. LORAFNaren arabera. Orientazioa murriztailea da, ez? Gaztelaniaren ofizialtasunari lehentasun erabateko ematen zaio, ez? Hori da nik egiten duen interpretazioa, gero itxe egingo dago. Eta gero, Vascuenceren legea, 86. urtean, 3 eremu ezartzen ditu, baina gauza bat deigarri egingo zaizuena da, Vascuenceri buruzko Nafarroako legeari begira, normalizazio hitza ez duela erabiltzen. Ez da erabili ere. Lege honen helburua zein da, izan beharko litzateke normal bihurtze euskararen, baina ez du aipatzen ere normalizazioa. Erabat estatikoa da, eta hitzaurrean helburua agertzen du, eta esaten du, preservar y evitar el deterioro de la lengua. Preservar y evitar el deterioro. Ez hori da, altxoko eleiza, eleiza zaitzeko jar daiteken zera bat, baina ez da bultxatu, ez da izer, ez da klabe hortan planteatzen. Eta ia zaila da, aurrera bideak egitea, nolabait legislazioak espadu, hori ere, nolabait jasotzen ere, ofizialtasunik gabe zaila da. Banatorria bukatze aldera, gauza berri batzuekin. Komentatu dugu konstituzio sistema, hizkuntza sistema nahiko irekia zan zera baten, lehen fase baten. 86. urtean, konstituzio auzitegiak, hor daukazute gaur egun konstituzio auzitegia, 12 magistratuak. Zeran planteatzen zan? Planteatzen zanak 86. urtean zan. Administrazio publikoek hizkuntza euskararen erabilera erabaki dezakete. Euskara erabiliko dutela erabaki dezakete. Beti ere muga batekin. Siempre que no se lesionen los derechos de ningún interesado que pueda alegar válidamente el desconocimiento de la lengua utilizada. Ikusi ze zioen konstituzio auzitegia.
la utilización por los poderes públicos, altxoko udala, de una sola de las lenguas cooficiales puede hacerse, indistintamente por propia iniciativa del ayuntamiento o incluso a elección de los interesados. Baina muga batekin. Euskera zaritza zilegi izan, 86. urtean. Estatutari buruzko sententzia 31-2010. Hemen ja, diot, Konstituzio Auzitegia, el concepto de preferencia ya por su propio tenor implica un uso prioritario de una de ellas, en este caso del catalán sobre el castellano, en perjuicio del equilibrio inexcusable entre las dos lenguas igualmente oficiales y que en ningún caso pueden tener un trato privilegiado. Ya Konstituzio Auzitegia 2010 egiten du, katalaneraren erabiliaren aldeko joera hori gelditu behar da. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko udal legearen kontrako sententzia, pasadan urtekoa, ja 2 urtekoa. Las entidades locales del País Vasco, altxoko udala, como poder público no pueden tener preferencia por ninguna de las dos lenguas oficiales. Ikusi, nondik gatozen, eta nora eraman gaituen Konstituzio Auzitegia. No puede haber preferencia por ninguna de las dos lenguas. Boto partikularra sententzia horrek, udal legeari buruzko sententzia horrek boto partikular oso interesgarria dauka. Ez oso, ez da egitola sospechosos de normalizadores, dielako, bi magistratu hau, baina gutxi esaten duten. Ez daude konforme, Konstituzio Auzitegiko gehiengoak izaten duenarekin, eta dio, la doctrina constitucional, o sea, el Tribunal Constitucional, ha admitido la regla general del uso normal de la lengua propia y la solicitud en caso de querer recibir las comunicaciones en castellano. El Tribunal Constitucional ha admitido que se puede utilizar el euskera, catalán, estaizer, con normalidad, eta gero, horrela jakinerazi, eta gero, jakinerazpen horren jasotzaileak eskatu eskero gazteleraz, pues listo. Y la solicitud en caso de querer recibir las comunicaciones en castellano. Eso se ha admitido. Considerar que la mera solicitud supone una formalidad o condición que vulnera el artículo 3 de la Constitución supondría acabar con el régimen de cooficialidad que este tribunal viene construyendo desde los años 80. Y a nivel práctico, el resultado sería necesariamente el bilingüismo generalizado. Bi hizkuntzen erabilera simétrico. Eta ematen du hortara goazela. Ematen du epailek hortara eramaten ari gaituztela. Ez dago euskarazko erabilera normala, egiterik. Zeraitik, hau da, Ibarretxeren estatutuak esate zuena, baina uste dut dekoraz apurat estutxu nola nabilen, banator aurrera eta gero egingo du batxeraka, bai? Parkatu da zuen. Zein da testu ingurua, gaur egun? Apura lotzeko lehenko jurisprudentzia aldaketa horrekin, gauzak estutzen ari direlaren ideia horrekin, ez? Bueno, ideia da, eraldatzen eta estutzen ari den panorama baten aurrean gaudela momentu honetan. Zirt edo sart egiteko momentua da. Euskara eraso sistematikoen menpe dago, gero eta normalagoak, ohikoagoak bihurtzen ari dira, Orlagatik eta, euskararen kontrako epaiak, euskararen aldeko edozein aurrerapen, aurrera pausu, euskararen aldeko bat, egiten denean, horiek susmopean daude momentu, eta gutxienez susmopean. Eta horrela bizi gara, mende honetan horrela bizi gara. Nik uste dut, ideia hauen atzean, paileek duten ideien atzean, sententzioen atzean, ideia politiko batzu daudela. Ideia politiko horiek dira. Euskararen normalizazioarekin urrutiegi joan zariek gizon emakumeak. Beraz, mugatu behar da. Urrutiegi joan zaria, beraz hori mugatu behar da. Zer da epaileek orain sententzio egiten defendatzen ari diena? Gaztelera. Ez da euskara defendatzen, baizik eta gaztelera, gaztelaren defentsa zehaitik. Gaztelera arriskuan dago. Gaztelaren defentsaren aldeko politika da. Ikaragarrizko ez egonkortasun baten barruan sartuta gaude, ikuspegi juridikotik. Euskararen inposaketaren ideia hori gero eta arruntago
planteatzen ari da, berriki Euskal Telebistan edo BBK-an, en fin, hori diskriminazioa dakarrela, eta barrez euskara eskakizuna. Eta beraz, gaztelera defendatu behar da. Fase horretan gauza, bai? Bueno, beraz, bide burutxe batean, aurkitzen gara, dauzkagun tresna juridikoak erabat zaharkituak dauzkagu, erabat euskorrak dira, ez dira epailek ez dituzte guk onartutako arauak aplikatzen, eta ikuspegi soziolinguistikotik egin diren azterketarik interesgarrienak, azken bolada, gehiago ere badira, baina nolait Sarasuak edo Jurrebasok seguru irakurri dituzuela, egin dituzten azterketetan planteatzen dutena da, jauzi urratz kualitatiboaren garaia da. Zerbait egin behar da, aurreraka egin nahi badugu, ez? Beraz horrek dakarrena da, hori, kontseilutik askotan planteatzen den, itun sozial berri bat, eta horrek itun politiko berri bat bide bateko. Eta hortara nator, eta honekin bukatzen dut. Non gaude momentu honetan, testu inguru latx honetan, ez? Transizio garai batean, nik uste dut, transizio garai batean bai, baina nolabait, zenbait gauza argitzekoak, ez? Lehen klabea, iruditzen zait, eta azpimarratzea importantea da, eta da, euskara autogobernuaren oinarria da. Importantea dira transferentziak, ez dakiz zer, seguridad sozial, beste, baina euskararen klabea ulertu behar da autogobernuaren muina dela. Autogobernua baldin badaukagu da euskara dagoelako. Beraz, zertarako autogobernua nolait hori sokoratzen bada, ez? Ibili nahiz ikusten, zerak ez, alderdiek izendatutako, adituek, hortan ibili ginean, eta ze alde dagoen, eta hori, batasunik esan egon euskararen gaian, ez da ere esan egon, ez? Baina gako batzu bai ateratzen dira. Ez dakit azkenean zer izango den, ze testu izango den, ze maila politikoan dago, ez dago maila teknikoan momentu honetan, baina gakoak nik uste dut hauek diela, edo askatu beharreko tronioak. Bata, euskarak estatus politiko berria behar du, hori jakina, estatus politiko berria, ez da nahikoa lege aldaketa, estatus politikoa, estatutu berrian toki propio izan behar du. Berezko hizkuntza bezala, identifikatu beharko litzateke, hortan nik uste adostasuna erabatekoa da, edo hizkuntza nazionala. Estatus politiko berriaren klabeak dira nazio aitortza, bat, bigarrena bilateraltasuna bilatzea estatuarekin, hori bermatzea, kontzertu politikoa, erabakitzeko eskubidea, eta nazio klabe hortan, nik uste euskarak ere baduela zera, ez? Hizkuntza propio edo hizkuntza nazionala. Karga politiko asko zer handiago izango luke horrela. Ofizialtasun bikoitza planteatzen da, eta bereziki eskubideak, baina, hau lertu behar da ondo, jakinda, erabilera normaleko hizkuntza euskara izan behar dela. Erabilera normaleko hizkuntza euskara izanik, jakinarazpenak eta helarazteko, normalakoek eskatzen duen hizkuntzan jaso beharko liateke. El euskera será lengua de servicio y de trabajo de uso normal y general en las instituciones del sujeto político vasco. Uso, lengua de servicio, hiritarrekiko, lengua de trabajo, barne zeran, y de uso normal y general en las instituciones. Udal administrazioetan, foru aldundietan, jaurlaritzan, hori da planteatzen den estandarra. Baita ere planteatzen da euskara ezagutzeko betebeharra jasotzea, ez erabiltzeko eskubidea, bakarrik, baizik eta euskara. Konstituzio auzitegiak 31/2010 sententzia hortan, Kataluniako estatutua jasotzen du deber de conocer el catalán para la ciudadanía de Cataluña, ez zuen atzera bota. Ez zuen inkonstituzionaltzat. Esan zuen, ulertu behar dela, mugatu behar dela, funtzio publikora eta hezkuntzara. Zaitik, gazteak hezkuntza sisteman sartzen dienean, katalanera ezagutzeko bete beharra, izan behar dutelako,
eta funtzio publikoko langile publiko izateko, katalanera ezagutzea ere bete behar bada, eta hortara mugatu zuen. Bueno, euskara ezagutzeko bete beharra, nik uste dut oso importantea dela, orekatzeko gaztelerarekiko egoera, behin, bai? Bueno, eskubideen katalogoan, hizkuntza eskubideak aipatzea ere oso importantea da, bereziki sektore iragaitzenak, botere judizialan ikusten honekan, eta, bueno, beritxe ingo dugu hortaz. Baina, bueno, nolabait, hau da, nik uste dut aukera bakarrenetarikoa inziditzeko botere judizialean, hizkuntza eskubideak ezartzea guri dagokio, baina botere judiziala arautzea ez. Lege organikoz ezartzen da, baina estatutu berria lege organikoz ere ezarriko da, eta hizkuntza eskubidea bertan txertatu daitezke beraz. Hortara, bueno, hizkuntza politikarako ahalmenak berreskuratu behar dira, ez da bakarrik, bezik eta berreskuratu, estatua sartu da oso barruraino. Ezin dugu eraiki hemendik. Atzera egin behar dugu, retranke hau, eta mugako hortara, ez? Nolabait hori ere bide hori egin behar da, helburuak berdefinitu beharko genituzke, norbanakoak euskalduntzetik, eskolaren bitartez, eremuak euskalduntzera jauzi egin behar da. Ezarri behar dira eremu batzuk, deitu arnazgune funtzionalak, arnazgune geografikoak, deitu, baina horietan euskara nagusi izan behar du, eta hori nolabaitzeko babes eman beharko litzaioke, eta gero, jauzia eman behar da zenbait arlotan, ez? Bueno, gazteen kasuan, unibertsitateaz, hezkuntzaz hitz egiten da, baina unibertsitateaz gutxi, ze hizkuntza politika erabili behar du unibertsitateak. Hezkuntzan ja ez dago eredurik printzipioz, eta hor dago apur bat, ez dago oso argi, hezkuntza ez unibertsitarioa, baina unibertsitate mailan medikoan formatzen gabiltza gela ezberdinetan, batzuk gazteleraz eta beste batzuk euskaraz, hola gabiltza oraindik. Eta hola fakultate guztietan, unibertsitatea, hiriei buruz, ikusita Euskal Herriaren, hiriak izango duten garrantzia, akaso hortara arnazguneak, komunikazio arloan gidoi aldatu behar da, etorkinak, teknologia berriak eta adimen artifiziala, badia zenbait zera, horiek ere jorratu beharko daiteke, eta bukatzeko gaur egun oldarraldi bizian gaude, eta iruditzen zain momentu honetan, hortik eskapatzeko edo jauzi egiteko bide bakarra izan behar dela, dentsitate handiko zerak, estatus politiko berrira, euskarari buruzko hainbat artikulu jasotza. Dentsitate handiko araubide izan beharko litzateke. Bestela badakigu, legez baldin bada, konstituzio auzitegiaren galbaetik pasatuko da, eta euskalo nola bukatuko den. Beraz, planteatzen dena pakto politiko modura planteatzea euskara babesteko, zera izan tresna eragikorragoak izan ditzago. Bueno, hau ze parkatu luzatu naiz, eta hori,